Telefono dei bat, besterik ez da behar larrialdi zerbitzuak mugiarazteko, larrialdi katea abian jartzeko. Sorospen zerbitzuak ordea, ez dira telefonoaz baliatuko haien artean komunikatzeko. Irrati transmisoreak dira, larrialdi zerbitzuen komunikaziorako tresna. Arrazoia sinplea da. Akatsik-gabeko komunikazioak behar dituzte. Ezin dira, telefono estalduraren menpe egon. Supongo que todo el mundo ha visto alguna vez un walkie-talkie típico de los que Pentsatzen dut mundu guztiak ikusiko zuela walkie-talkie bat, udaltzain, suhiltzaile eta abarrek erabiltzen dutenetakoa. Mota honetako teknologien ezaugarria da, seguruak eta sendoak izatea. que están orientadas a la robustez y a ser seguras. Inzidente edo zerbait gertatzen denean martxan egon behar duten sistemak dira, sendotasuna, bide horretatik, baita ere erabilgarritasun edo disponibilidade handia, kobertura handia izan behar dute, azkenean inoiz ez dakizu non gertatu behar den zerbait. Aparailu gogorra, sendoak erabiltzen dira larrialdi komunikazioetan. Gailu horien arteko komunikazioa ia edozein lekutatik modu seguruan emango da. Horiexek dira emergentzia komunikazioen bereizgarri, eta Tetra izeneko sareek bermatzen dituzte ezaugarriok. Edonola ere, larrialdi zerbitzu guztiek ez dute sare bera erabiltzen, ezta ere irrati transmisore berdinak. Horren ondorioz, larrialdi zerbitzu guztiek ez dute elkarren artean hitz egiterik izango. Gerion ikerketa egitasmoaren helburua da larrialdi komunikazioak hobetzea. Euskal Herriko Unibertsitateak koordinatzen du eta 7 ikerketa talderen parte hartzea du. Itelazpi eta Grupo CIS Euskal enpresak ere ikerketa partzuergoko kide dira. Gerion proiektua da, Europar Batasunak finantzatzen duen ikerketa eta garapeneko proiektu bada, eta esan dezakegu helburu bikoitza duela. Alde batetik, larrialdietako zerbitzuen arteko komunikazioak hobetzea, eta bestalde, larrialdietako zerbitzu hauen esan dezakegu zerbitzu tradizionalak egungo banda zabaleko zerbitzu aberatsagoekin edo osatzea, ez? Hace poco hemos visto la noticia de cómo hay montañeros que cuando Duela gutxi jakin genuen, mendian galdutako mendizaleek larrialdi zerbitzuetara deitu eta aplikazio komertzial baten aukerak erabiliz, hau da, WhatsAppek kokapena partekatzeko duen aukeraz baliatuz, gai izan zirela non zeuden adierazteko larrialdia kudeatzen zutenei. Bi teknologien beharra benetakoa dela ikusten dugu. Vemos que esa dualidad es una demanda real. Sortu zirenetik, telefonia mugikor sareek garapen handia izan dute, eta une honetan jauzi berria emateko prest daude. 4G edo LTE teknologiaren zabalkundea hasi baita. Larrialdi zerbitzuen komunikazio sareek ostera, oso informazio mugatua, igorri eta jasotzen segitzen dute. Zer abantaila dakar LTE teknologia honek, ez? Telefonia mugikorreko teknologia honek. Nagusiki da, banda zabalera handia eskaintzen du, eduki ezberdina partekatzeko. Ez dago desberdintasunik ahots komunikazio eta datu trukaketaren artean. ¿Sí? Sí, hola, mira, que he tenido accidente y no conozco muy bien la zona. Te muestro un poco cómo es. Sí, enséñame la escena, por favor. Gerion proiektuak jada, erakutsi du jarritako helburuak egingarri direla. Europako Batasuneko funtzionarioentzat egindako erakustaldian, sareen arteko elkarrekintza benetan ikusteko aukera izan zen. Te paso con un agente. Hemen dago sistemaren edo Gerion plataformaren garuna izango den sistema, hau enkargatuko da sartzen den dei hori gestionatzeaz eta dagokion destinuari zuzentzeaz. Kasu honetan, operadore honek gertakari baten abisua jasoko du eta dei hori pasatuko dio Tetra sare bat operatzen duen agente bati. Esan dezagun, segurtasun publikoan emergentzia hori kudeatzea tokatzen zaion agente bati. Sí, dígame. Dígame su nombre.
Vale, Vicente, tranquilo, Vicente. ¿Cuántos son ustedes? Sí, somos dos. No, bueno, me duele un poco la pierna, pero nada más. Perfecto, están todos bien, perfecto. ¿Han salido del coche? Gerion proiektuak beraz, larrialdi zerbitzu ezberdinei euren arteko komunikazioa bermatu ez ezik, LTE edo 4G teknologiaren aukera berriak emango dizkie, eta horretarako ez du teknologia ordezkapenik egitea proposatzen. Proiektu honen helburua ez da teknologiak ordezkatzea, baizik egungo teknologia edo sareen gainetik maila gehigarri bat ezartzea, beraien artean komunikatu ahal izan daitezken. Eta hori egiten dugu hizkuntza komun bat definituz, denak elkar ulertu daitezen. Gerion, 2014 urteko maiatzean bukatuta izatea espero da. Ikerketa egitasmoaren emaitza eredu bat, prototipo bat izango da. Eta merkatuko garapena izan dezan, Europa zein Ameriketan agente ezberdinekin lehen kontaktuak eman dira.